Apa peña, ongi etorri, gu Gontzal, Jon, Oier eta Binat gara, eta Laurok izerdi patxetan osatzegu. Lauro kazetaritzako ikasle gare, eta proiektu honen abiapuntua da, ondorioztatu gauenean, Euskal Kirolak ez daukala presentziaik plataforma digitaletan, YouTubeen eta sare sozialetan esaterako, eta hutsunea hau betetzea gatoz euskera hutsean. Kazetaritzako ikaslea da Oier Zumarraga Aretxabaletarra, eta beste 3 kidekin, beste 3 ikasgelako lagunekin martxan jarri duzue Izerdi Patxetan proiektua. Eta labur, zeto pauko Izerdi Patxetan proiektuan? Da YouTubeko kanal bat, non Euskal Kirola izango dan edukian ardatza, eta bertan elkarrizketatu edo Euskal Kirolean murgilduta zen pertsonai desberdinaen elkarrizketak aurkitu ahalko diren. Hain zuzen be, aipatzen zinuten zuen aurkezpen bidixoan utxune bat igartzen zinutela sare sozialetan, batez be, baina euskerazko edukixetan, ez? Kirol arloko euskerazko edukixetan, eta hori betetzera zatoztela, ze sensibilidade daukozue horrekiko zuek? Bai, aztertu gauen apur bat gaia aukeratzeak orduan, danoik kirola guztietan jaku eta aztertu gauen eta ondorioztatu gauen Euskal Kirolak ez daukola presentzia hori plataforma digitaletan, batik bat euskeraz, ez? Eta ikusten gauen aukera polit bat izan litekeela YouTubeko kanal bat sortzeko, eta hortxe goiaz, bizkanaka. Aipatu dozu, hasten zabizte, igo dozu aurkezpen bidixo bat YouTubeko zuen kanalera, eta ulertuta daukatenez, segiduan igoko dituzue gainerako elkarrizketak, baina zeto pauko bertan, ze motatako elkarrizketak izango dira, eta ze Euskal Kirolari ero aipatzen zinuten idolo, ezagutzeko aukeria eukiko? Bueno, gure intentzioa bideoen formatu izango da lehenik eta behin elkarrizketa bat, beren ibilbidea aipatzen eta bestelakoak, eta gero nahi du sartu beste 2 sekzio, lehenengo sekzio izango zala galdera laburrak, burutik okurritzen jakin lehenengo gauza botatzeko, eta gero bukaeran erronka txikisak moruan, ez? Bideoa dinamikagoa edo divertigarria izeteko, eta azkenin solasaldi bat izeteko, eta ez elkarrizketa simple bat edutxua. Gogolatzen kirol bat. Surfa. Hobi bat. Txaburrakin atea. Musika jokoak edo bideojokoak. Osea, bideojokoak edo mai jokoak. Mai jokoak. Musika talde bat. Erronketan, zuek be parte hartzen dozu. Hori da. Hori da intentzioa, ez? Gube presentzia ukitzia soilik elkarrizketatzailea garraetia, gube murgiltzia hori da. Eta gisa esan, esperientzia polio bat izaten dabil. Eukido aukeria ikusteko, zati txikitxo batzuk, elkarrizketa horretxetakoak, ze aurkitzuko dau, zeintzukin egon zate oin arte eta zein da asmoa hemendik aurrera? Esklusiban, elkarrizketatuak oin arte indou 4 elkarrizketa, izen diela David Zurutuza, Realeko jokalari oia, gero Xabier Euskitze, narratzailea eta kasetaritza murgilduta dauen pertsonaia, gero Izeta bebai, pentsatoietan ibiltzen dana, konkiz irabazlea, rally munduan emuzitxu bere pausuak, eta gero Iñaki Osa puntista. Orduen, saiatzen gare kirol desberdinak ikutzen, ez? Ez eukitzea kirol finko bat, daizik eta kirol minoritarioei berien presentzia emuten, eta gure partetik bisibilitate apur bat emuten botzi gure posik. Zuendako kazetaritzako ikasleak zaten momentu honetan, 2. mailan zarete, ulertzen dute gauza handixabe badala alako kirol munduan hain maila altuan dabizten pertsonekin elkarrizketa bat itxeko aukeria aukitzia? Erronka modura hartu du, ez? Gainera oin sare sozialen asuntuakin asko erresten dau elkarrizketatuekin kontaktuan jartzia, eta hartzen dugu erronka moren, zen horrek emutu duzku aukera bebai, ez? Kirol munduan da zen jendia sautzeko, eta hori guretza be ilusinio askitxu duzku, eta oso beresgarria izaten da, egisa zen. Oin arte, danak gizonezkoak, baina badaukozue asmoa emakumiei be presentzia emateko? Oin arte gizonezkoe bakarrekin do, baina hitze dutze emakume munduan txirrindularitzan batik bat murgilduta zen kiroleixei, eta espero laster emakumeen presentzia sustatzia YouTubeko kanalien. Hemendik aurrera Oier, zein da asmoa?
naturaltasunez hartzia, ez? Oinarte esperientzia edo erronka modura hartu eta holan jarraitzea, ez? Gainera, hoi hartzun eukitzen dabil, espero gauena baino gehiago, eta hori, elkarrizketak, karrerak denboria izten dozkun einean, elkarrizketak eta bideo ezberdinak grabatzen jarraitzia, eta ez dauko intentzinoik hemen geratzeko dana. Zuretzat, oin arte indako lanetatik, zein izan da berezixena, ero zein bizi izan dozu ilusioa hundixenakin? Niri pertsonalki gehien guztu jaten elkarrizketi ez esan izetakin engauenan, zarautzen. Izan be, sartu gitzen apur bat bere papelien, egon gitzen berak entrenatzen dauen tokixan, harri jasotzaile bezala, kontatu zuzkun, ez dakit, bere sekretuak eta esan izen elkarrizketa soilua, lagunen arteko solasaldi bat eta batekin geratzekotan horrekin geratuko nintzen bai. YouTubeko kanalai adi egon biakoga eta elkarrizketak bertara igotzen dituzuenean, dakizuen una aurkitxo aldian. Hori, jarretxu izardi patxetan denok. Izerdi patxetanen ohikoa den bezala bideoro erronka txiki bat jartzeotzeu elkarrizketatzeian eta gaur goiena ez da gutxiago izango eta ikusiko nola moldatzen dien kanpoerditik porterixan barruan baloia sartzen. Lehen aipatu bezala, gaurko erronka futbolakin zerikusia eukiko dau. Gaurkoan baloia kanpoerditik porterixan sartzea izango da helburua. Nola nik uste duzu? Saia, baina bueno, saiatuko da. Trampa batzukin, baina bueno, lortu dut. Erreixo dezatia, baina ontsi ikusiko zunzen moduz moldatzen zan. Bueno, ia, esan biharra daukot, futbolaia pare bat urte itxitan horiela, orduen ez da ginen izela modatuko zen, baina bueno, espero zu baino beto itxia. Bueno, bainokan mantenduko zua. Venga, bota!